gonbidatuena eta nire musika egitena aurkeztuko dizu. Hau, nire peluche favorituak dira aita eta semea. Eta ikusten duzuenez arropa jantziri, txiki geratzen zaizkidana. Eta batzuetan txikiarekin egiten dut. Nire liburu politena Nur eta Bertokaren uhartea da, eta 3 aldiz irakurri dut 3 egunetan. Asko gustatzen zait, eta liburua Toti Martínez de Lezea idatzi zuen, eta bere kolekzio guztia irakurri dut. Eta nire musika politena abesti hori asko gustatzen zait, zeren eta nire osaba hil zenean etxean grabatu nuen, eta gero funeralean grabatutakoa ipini genuen denok entzuteko. Eta horregatik asko gustatzen zait. Norena da abesti hori? Norena da? Txiruma. Bai? Txinu. Eta horrezgatik, hau izan da nire poltsa miresgarria, eta espero duzuen gustuko izatea. Agur!